Zer da herritarren parte hartzea? Parte hartzea da, herritarrek gobernuaren kudeaketa publikoan edo erabakiak hartzeko garaian parte hartzeko duten eskubidea. Parte hartzearen bidez, herritarrak ekintza publikoetan zuzenean sar daitezen sustatzen dugu. Horrela, herritarren eta udalaren arteko lankidetza sortzen da, gure udalerriko bizi-kalitatea eta kudeaketa hobetzeko. Herritarrek nola parte har dezakete? Getxoko udalean oso inplikatuta gaude herritarren parte hartzean. Arrazoi hori dela eta, gobernu irekiaren atari hau abian jarri dugu informazio garrantzitsua jasotzea eta herritarren partaidetzarako gaur egungo mekanismoetara iristea errazteko. Hala, nahi duten guztiek errazagoa izango dute herri hobeago baten eraikuntzan parte hartzea eta laguntzea. Udalak zenbait parte hartze organo ditu, besteak beste, berdintasun kontseilua, plangintzarako aholku kontseilua, edo lankidetza, boluntariotza edo ingurumeneko lantaldeak. Halaber, herritarren parte hartzea sustatzen du auzoetako programa eta ekimenetan, Getxo Txukun eta auzoz auzo kalez kale programaren bidez. Herritarrek beraien iradokizunak egin baititzakete bertan. Lagundu Getxo hobetzen.